Galdera batzuk arinak dira, erantzuten errazak. Adibidez, zer ordu da ama? Zer dago bazkaltzeko aita? Beste galdera batzuk ez dira arinak izaten, asko pixatzen dute, eta zailak izaten dira erantzuten. Adibidez, zergatik egiten dituzte munduan gerrak? Zergatik hiltzen dira munduko aurrak gosez? Badira galdera hunkigarriak ere. Galdera horiek bihotzera iristen dira. Begiak bustitzen dituzte batzuetan. Badugu guk etxean laster 6 urte beteko dituen seme bat. Unai du izena. Aurreko gau batean sartu zen hobean gure seme hori, eman nion musu, eta galdetu zidan bat batean. Ama, nolakoa zen nire amona, zure ama? Niri begiak busti zitzaizkidan pixka bat eta esan nion, beste egun batean kontatuko dizutu nahi, gaur berandu da. Ilargia esnatu da eta zuk lo egin behar duzu. Nire ama. Josek ez zuen izena, Unaik ez zuen ezagutu. Ni gogoratzen naiz nola eramaten ninduen eskolara txiki-txikian nintzela. Tabatzutan negara egiten nuen, berearekin etxera itzuli nahi nuelako.